Inglés clase angaldesandereño miren, tulipanak non azten ote diren, estututa arbelean nago urduri, txibatu batek laguntzeko gertu dirudi. Holanda, Holanda, Holanda baina Zelanda. Ingeles asko ere ez dau arrasaten. No speak English alabe badakigu esaten. Ikasteko lana bilatzea zen aitzaki. Ta gero edonork zuk baino beto daki. Rumano, ikasi banu rumano. Hizkuntza rotzeka zelo gurea. Pentsatu nuen ikasi nahi dut gurea. Naiz kalean askorik anez erabili. Eurea dukta, eurean ondo abili. Ganorez, egin dezadan ganorez, azkenerako ez bat eta ez beste, mintza praktika erraza denik ez uste, beste bat darabilt sarriago ta igual hobe. Ikasi nuen bape gogorik jarri gabe. Holanda, Holanda, tristea baina Holanda, Holanda, tulipanena Holanda. Bene, benetan, Holanda!